Hauteskundea gainean ditugun honetan, Rafa Díez Lasarte Arrarekin hitzordua izan dugu, gaiari buruz duen iritzia jakiteko. 16 urtez Labeko idazkari nagusia izan da, eta iaz kargua utzi zuen arren, egun sindikatuan bertan lanean dihardu. Madrilek joko arauak markatu ditu, eta Gasteizko Parlamentua, teorikoki hautatzeko daukagun Gasteizko Parlamentua, ezin izan du ezer egin, esparru honetan, Araba Gipuzkoa eta Bizkaiko esparruan, hauteskunde demokratikoak egiteko. Hori egiteko aukeraz badaukagu, autonomia hori egiteko joko demokratikoa hemen antolatzeko hori ez badaukagu, zemotako errealitate politikoaren gainean egiten ari dira hauteskunde hauek, hori da gure galdera. Azkenean, batzuek eta bestek, gure errealitatearen gainetik, eramaten ari dira kanpaina elektoral guzti hau. Ukazioaren gainetik, inposaketaren gainetik, sufrimentuaren gainetik egiten ari da guzti hau. Eta guk esaten dugu, batzuek eta bestek ez dute aposturik egiten, benetan gure herria beste ziklo politiko berri batean kokatzeko. Niretzako nahiko lotzagarria izaten ari da ikusten ari garen zirko mediatikoa. Ezkerra Abertzalearekin ere egiten diren kalkulu elektoral guztiak horretan bakarrik oinarritu nahi direla. Edukietan sartu beharrean, benetako arazoetan sartu beharrean, holako zirkoan dagoen kezka bakarra ea ze galtzen dugun batzuek, kasunetan bati bate penuekoek, eta ea beste batzuek ze lortzen dute podere gozek horretan oinarrituta. Beraz, guk ikusten dugu, azkenean batzuek eta bestek errealitate batien gainean bere ikuspegi politikoak eramaten ari dira, eta gainera ikuspegi nahiko bateratu batekin. Ni uste dut era frivol batean plantatzen ari da krisiaren gaia, alderdi batzuek Gasteizko kudeaketan izan dira. Produkto prefabrikau bezala planteatzen da, hau egingo dugula, gure gasmo hau izango ketela, baina guk konbentzituta gaude sindikalintzatik benetan Gasteizko parlamentuan emango diren jarrerekin eta ikusten ari garen jarrerekin guk nahi dugun aldaketa soziala, plano ekonomiko eta sozialean, benetan neurrik aurrerakoiekin ez dela emango. Guk une honetan bakarri sentitzen gara langileen borrokan, enpresetan eta gizartean. Guk argi daukaguna da, martzoaren bian, bai krisi ekonomikoa sortzen dituen hainbat elementuai aurre egiten, eta bai benetan sindikatu abertzale bezala aldaketa politiko eta sozialaren alde, martxoaren bian horre jarraitu beharko dugula borroka egiten eta gauzak aldatzeko gure ekarpena egiten. Ziklo berri baterako, gatazka konpontzeko bidean, helburu taktikoak lortzeko bidea eta referentzia estrategikoak indartzeko, guzti horik hor izan da independistok indarrak batu behar ditugu, aktibatu behar ditugu, eta tasna bat beharra hor ikusten dugu bizarra estrategiko hori denon artea definituk beharreko edukiak eta planteamentuak hurrengo urtetarako nun benetan abertzaleok determinantea erabaki garriak izatea testu inguru politiko berri baterako. Hauteskundek hauetan, martxoaren bateko hauteskundetan, guk inbertitzen ibiliko gara, inbertitzen olako aldaketa baten alde, olako etorkizun baten alde, eta hori izango da gure autuak D3M-ko botoarekin.